Bai. Bueno, ba, gauzatxo bat, dakigunez, aulestitik aparte, ja, ba, zabiltza zezuek, ipuinak eta sarri honen diren ipuinak indotuta eta holako zeo zer prestatzen datorren urtera begira, ez da? Konta iguzu hor du. Bai, bueno, momentu bat iritsi izan nik nire aldetik ba, nahi nebala umien inguruen ba, zeo zer landu, baina nik uste dut horre bastakit izan dela aukera oso polita ikasiko jendie ezagutzie eta ikasikoek planteatu eustien Joseba Sarrionaindiaren idazlea zeuzara irakurtzen duzulako liburuarekin lan egitea, ezta? Orduan bagabiz hor proiektu bat bideratu nahian datorren urteko ikasturtean plazaratuko duguna eta asmoa izango san bi taldetan bi aktorek eramango dute 6 urtetik 9 urte bitartean ipuine kontaketa edo alako ikuskizun txiki bat umeendako eta beste talde batek kasunetan Miren Gaztainagak eta nik eramango dugu 6 urtetik 9 urtetik 12 urte bitartekoen artean egingo dugu beste ikuskizun txiki bat umiei pixka bat Sarrionaindiaren Sarrionaindiak liburu hortan planteatzen daben mundu estetiko pixka bat pentsamenduraren alorrean nola sartzen da, nola lantzen duen, ba hori pixka bat plazaratu edo bideratu umeei, ezta? Ipuinen bitartez nolabait umeei ba pixka bat kontzientzia kritikoa hasi eraikitzen euren artean, giza harremanei buruz hitzegin, sentimentuei buruz, eta uste dut oso aproposak izan aldirala ipuinak gauza horretaz ipuinak baliatu gero umeak eurak dituzten arazo ezberdinei buruz hitzegiteko, ez da? Matematika dela edo natura dela edo historia dela, ezta? Eta hori beti baita ere oso espiritu, osea giza espiritu batetatik hartuta, ezta? Euren artean debatitzea eta ez dakit adibidez bakardadeari buruz ematen du eskolan ez dela erakutsi behar zer dan bakardadea, ezta? Ta bueno, danok dakigu zer dan bakardadea, denok noizean behin inoiz bakarrik sentitu garelako, ezta? Ta orduan, ba, ipuin hoiek erramienta bezala erabili, ba, gauza hoietaz hitz egiteko, edo maitasunari buruz, edo animaliekin eukiten dugun tratuari buruz, eta hola, ba, hainbat adibide, ezta? Edo euskeraren inguruan, edo gure amonaren historiak eta ez dakit, gauza askotaz hitz egin aldugu, ezta? Eta adibide gisa badauka ipuin bat sarrik labait hola esaten da bena, ezta? Ikasten dugun lekua eskola da, baina baita ere izan daiteke kalea, izan daiteke zinea, izan daiteke familia, etxea, izan daiteke leku asko eta baita eskola bera ere, ezta? Eta nik uste dut hortik abiatuta proiektu nahiko polita egin aldugula Euskal Herri mailan eskola ipuin horiek zabaltzen. Beti ere irakaslearen laguntzarekin ja umeak ipuinak ja esaututa eukitea eta mundu imaginario hori ba plasaratu eta umeekin partekatu.